Ongi etorri guztioi, maiatzaren 8an Bilboko San Francisco auzoko ileapandegi batean izandako poliziaren ustezko erasoa ikertzen ari da Lakuako segurtasun saila. Gainera, 2020tik hona ertzainak zigortu dituzten 11 espediente ireki direla jakinarazi du. Euskal Autonomia Erkidegoan seme-alaba bakoitzeko 200 euroko dirulaguntza 18 urteetara arte luzatzea baztertu dute. EH Bilduk egin du proposamena, baina EAJ eta PSek baztertu egin dute. LAB sindikatuak deituta greba egin dute gaur Araba, Bizkai eta Gipuzkoako hezkuntza publikoko irakasleek. Hezkuntza sailari sinatutako akordioa bere osotasunean bete eta datorren ikasturtean ikastetxeak hornitu ditzan exigitu diote. Izaro, Jofe, Medina Gris, Txopet, Olaia Enziarte, artista ezagun ugarirekin egin du lana Maitane Campos eibartarrak, bideogintza eta argazkilaritza ditu lanbide eta bere ibilbide eta lanaz hitz egin digu 11 telebistako aktualitate solasaldian. Ongi etorri guztioi, 11 telebistako aktualitate solasaldira, gaurkoan argazkilaritza eta bideogintza maite dituen pertsona bat dugu gurean, filmatzaile lanetan dabil Buru Belarri, Euskal Zen kanpoko artista ugarirekin egin du lana eta beraz askok ikusi dugu bere lana. Ongi etorri Maitane Campos. Eskerrik asko, jolke bai hemen egotia. Bai, eskerrik asko zuri ere 11 telebistara etortzearren, esaiguzu zer modu zaude? Bueno, pixkat estresata, egia esan, gauza asko eta proiektu larregilo aldi berien eta pixkat kristo, baina bueno, posik. Posik, ikusentzunezkoetan Buru Belarri zaudela esan berri dugu, pila bat lanetan, lan desberdinetan, ezta? Bai, eskeite dut argazki gintza eta bideogintza aldi berien zuzentze dute gauza asko eta bebai kamarak erabiltze dute, orduan da pixkat rollo hiru disiplina, bueno, batera dabiz, baina aldi berien desberdinak direz, ez? Bai argazki gintza, bai portadak, bai taldeen argazki, bai kontzertuek, gero bai bideoklipak, eta gero bai igual atzeot nire kamera eta noie hortik sose grabatzera eta denetarik ite dute pixkat. Noiz hasi zenuen kamarekiko grina hau? Berez, beti esate dut, nire etxean ez da egon zaletasun oso nabari bat. Baina, nire aitak beti eukiauz kamera, bideogintzako kamera txikitsuek eta bai kamera sarrak eta holan. Eta bai igual hortatik hasi izan pixkat zentzu horretan. Eta gero bai Instagrameko boom hori eta argazkiak ateratzi eta dena izatea supertxukun eta pixkat horren arire bai hartu neban gustu hori, ez? Eta hasi nintzen kamera bat erosten, nire aitan laguntzagaz eta nire amaren laguntzagaz, eta pixkat hortik. Hori saletzen juti eta... Eta gutxinaka probatzen joan, eta... Hoi da, bai. Zerkerak hartzen zintuen hasieratik? Historia kontatzea gian? Bai, pixkade bai estetikoki gustatzen jatan dana, hori bai nik lortzi, ez? Igual ikusti esoze telebistan o bai Instagramen o Pinteresten, eta esatia joke guai, igual hori egitea guapoa, o bai serieak eta bereziki bideoklipak lehengo hasi ziren nahiko fuerte, igual estetikoki bai dirazelako oso potentiak eta ikusten ditxuan eta joke guai hau. Eta gero sinema eta bebai, pixkat horren ari. Esan dugu bideogintza alorrean gehien bat, bideoklipen alorrean lan pila bat egin dituzula azken 2 urteetan, konta iguzu pixka bat, nola bizi izan duzu hau guztia, nola iritsi zara honaino? Bai egin nitxula praktikak badatorren, eta asko eskartze dute badatorrek eman sostien bai ikasketak horren barruen eta bai esperientzia. Eta hine ban espalakiko bideoklip bat,
eta bai, beraiek eman da, eta gero bai etorri zan Merina, justo hori ikusiotela. Eta super eskertute beraiegaz, eta izan da hortik aurrera ja lan asko aldi berian etortzen. Orduan hori izan zen rollo lehenengo lanak, eta hortik aurrera pixkat... Hau da, Donostiko produktora batean sartu zinen orduan, ez? Bai, praktiketan. Eta nola izan zen hasiera hori, nola heldu zara honaino hau da, askok egite ditugu praktikak, baina esan nahi dut zerbait ikusi zuten zugan bideoklip hori hortan lan egiteko, edo nola esleitzen dira karguak ikusentzunezko hauetan? Orokorrien ez da lan izeten, papez, bai izan zen pixkat konfiantza puntu bat, eta bai uste dut ikusi zutela nigan pixkate gustu puntu hori nekala, eta bai nire aurreko proiektuak, eta, ez nekala gauza asko, baina bai erakutsi nebala proiektu batzuk, eta bai ikusi zutela zoze. Eta hori, pixkat txiripaz aurkitu neban badator, eta bai, Izaroren arirez, Izarokite zeban asko lan badatorregaz. Eta hori, konfiantza puntua hartu zebien nigan, eta oso guai. Palaken abesti bat izan zela zure lehenengo bideoklipa, eta hortik hasi zinela ibilbidean aurrera egiten. Ibilbide honetan, bada gustokoen izan duzun lanik, egin duzun aukeratzeko gai izango zinake? Igual ez, igual ez. Beti entzuteot, igual bai dago txopet, justu ikusi dutela, izan dela nire lan igual handizena. Izen direz lau bideoklip, lan asko, uda oso bat hori egiten. Eta izan nintzala argazki zuzendaritza eta zuzendari bai. Eta argazki finko bai egin eban, hice de todo. Eta bai oso lagunek direz, eta zentzu horretan igual lan borobilena niretzako. Baina ez dakit Merinana bai oso presente dekot denbora osuen, eta jendiek asko gogorazte hori, eta ez dakit igual Merina eta txopet hor dagoz. Askok ez dakigu benetan rodaje batek eta emaitza baten atzean zenbat denbora eskaintzen diozuen, bai rodajeari, bai rodajearen aurreko lanari, zein da prozesua, konta eguzu pixka gehiago? Orokorrien ez dago denbora asko. Eta igual abizatze gotzue, hilabete bat leno, o igual pixkat gehiago. Orokorrien eskatze dut, prebian egotie 3-4 aste, eta gero rodaje, eta gero ukitzie 2-3 aste bai dana montetako eta dana lasa egiteko. Orokorrien hori ez da gertatzen. Txopete gauzor ikuinean suerte larrei, esango neban. Ze bai ideia, beraien bai nahian igaz laniteko etorrezan nahiko goiz, eta gero bai ideia lantzeko eukineban denbora nahiko txo. Igual hilabete terditeko prebia osue, baina, klaro, departamentu asko lantzen aldi berien, nire kasuen, eta gero postprodukzioan bai hilabete txo bat o geixo igual. Eta ikusentzunezkoetan murgilduta ez dagoen jendearentzat, esplika iguzu pixka bat gehiago pausoz pauso nola egiten den bideoklip bat, edo izan dokumentala, edo nola organizatzen zareten orokorrean lantalde osoa? Orokorrien o etortzea artista o kliente edo zein, eta eskatze dutzu, gure hot, bideoklip bat, batzutan egoten daia ideia bat, batzutan ez, orokorrien ez dago esebe. Eta aztezea lantzen o entzuten abestie, o depende igual gidoi bat sortzen, eta gero abestitik ateratzea osuz igual ideia batzuk, o depende abestidan bai, baldatzea zelako bideoa izango dan, eta taldea den arabera bai. Ez dozu egingo bardine Olatz Salvadorrentzat, o txopetentzat, nada que ber. Orduan, pixkate hori barneratzie eta ateratzen ideiak nik iteot, igual ideia nagusiek apuntatie,
igual abestian hitz klabiak niretzako. Eta horren arabera, azten hasi ideia bat sortzen, o referentziak interneten bilatzen, paginetan taulan, igual estilsak dauzen paginetan, eta hori ikusten, eta pixkate hori lantzen, bai storyboardak, lehen esan dutzutena. Eta gero bai ideia pixkat lan dute dagoenien, bai hartze oso non horrekipuen sartzeko. Bai, kamaran egongo dan pertsona, postprodukzioan egongo dan pertsona, rodajean egongo dan pertsona, eta pixkat sortu osun ideia errealitatera eruten. Batzutan oso zaila da, eta beste batzutan, igual simpli haue, baina... Aurrera begira, pixkat aurreratu aldi guztu zertan zabiltzen lanean? No sé si puedo decir. Sekretua. Igual lo indiok ez. Baina, gauza desente dagoz. Aurrerapenen bat, ideiaren bat, edo... Igual ez... Zaitxu esati ez dakit esan alden, zoze. Osa que, igual BBK-an egongo nazela lanien, adibidez. Eta, azkenik, jolas bat egiten dugu beti elkarrizketatu guztiekin, elkarrizketa amaitu horretik nik hitz bat esango izut, eta zuk burura datorkizun lehenengo gauza esan beharko diazu, bai? Lasai egon, ze momentuko gauza izaten da, eta batzutan jendeak ez du jakitetzen erantzun. Improvisazioa. Haian zuk badakizula zer den hori, ez? Tokatzen da. Batzutan bai, baina ez batzutan ez. Prest. Bale. Musika? Taldea. Rodajea? Estresa. Bideogintza? Estetika. Eta argazki gintza? Kamara, otzakit. Listo. Orain bai, amaiera mango diogu elkarrizketari, mila esker gurean egotearren. Zuei eskerrik asko, que guai. Nafarroako gobernuak beste 2 tortura kasua aitortu ditu, guztira 76 dira jada. Nafarroako gobernuak beste 2 pertsona aitortu ditu torturaren biktima gisa, Guillermo García Mur eta Joseba Pagola Lima. Lehenengoa 1988an atxilotu zuen Espainiako poliziak, eta bigarrena 1986an eta 1987an 2 aldiz Guardia Zibilak. 2 kasuetan Nafarroako torturaren biktimen aitorpen batzordeak egiaztatu du tortura gertatu zela 16/2019 foru legearen baitan. Aitorpen hauekin guztira 76 dira ofizialki torturatuak izan direla onartu zaien pertsonak. Prozesua ez da erraza. 170 eskaera aurkeztu dira guztira, eta horietatik 76 onartu dira orain arte. Batzordea mediku, psikologo eta forentzez osatuta dago, eta txosten profesionaletan oinarritzen da kasuak baloratzeko. Naiz eta legeak ez duen eskatzen, erabakiak aho batez hartzen dituzte. Torturaren sareak eta egiaren garaia da memoria inklusiboa Nafarroarentzat ekimenak aitortza berriak positiboki baloratu dituzte. Nabarmendu dute urrats hauek ezinbestekoak direla indarkeria politikoaren dimentsioa ulertzeko eta memoria historiko justu eta osatu bat eraikitzeko. Horrela, Nafarroako gobernuak urrats berria eman du torturaren biktimen aitortzan, eta bideari eusten diola berretsi du. Egia, justizia eta ordaina oinarri izango dituen bizikidetza eraikitzeko. Nazioartean, Egiptok Gazarako martxa oztopatu eta ekintzaileak atxilotzen hasi da. Rafaran zabiatzekoa zen martxan parte hartu behar zuten ekintzaileak atzilotzen hasi da Egiptoko polizia. Atzilotutako batzuk deportatu dituzte jada, baina Egiptok oraindik ez du jakinarazpen ofizialik egin. Atzilotutako gehienak frantsesak dira. Gazaren aldeko mundu martxa ekimenak azpimarratu du protokolo guztiak bete dituela, eta hainbat herrialdetako enbasadekin eta Egiptoko kanpo arazoetako ministerioarekin koordinatu dituela baimenak. 3.000 ekintzaile baino gehiago ari dira biltzen egun hauetan Kairon, Rafarako martxan parte hartzeko. 80 herrialdetatik iritzi dira, eta tartean Euskal Herriko ordezkaritza bat ere badago.
Israelek Gazan laguntza humanitarioa sartzeko sarritako blokeoa amaitzea du martxak helburu. Datozen egunetan, Rafako pasabidera iritzi nahi dute. Ostiralean, hilak 13 abiatu asmo dute konboia Kairotik Al-Arisera, Sinai iparraldeko hiriburura, eta handik 3 egunez, oinezko martza egin asmo dute Rafara. Behinara iritzita, 72 orduko kanpaldia aurreikusi dute. Gaur egungo euskarazko eskaintza kulturala osatzeko helburuarekin sortu zen Geuretik Sortuak proiektua, ezagutu dezagun. Gaur egungo euskarazko eskaintza kulturala osatzeko helburuarekin sortu zen Geuretik Sortuak proiektua. Honetan euskara hutsean egindako artea eta kulturaren sormena, ekoizpena eta hedapena sustatuko dituen zirkuito nazionala eramaten da aurrera. Aurtengoa 3. edizioa da eta aurreko 2 esker 7 lurraldetako hainbat herrietara iritsi dira 40 euskal sortzaile baino gehiagoren lanak. 2025 honetan Geuretik Sortuak egitasmoaren baitan Oiartzunen izan dira Saioa Iribarren eta Ander Basaldua. Bertan hilabete inguru igaro dute egonaldi artistikoa egiten eta euren proiektua aurrera eramaten. Oroituz du izena eta Oiartzungo helduen istorioak biltzen dituen liburuska bat izango da. Adineko jendeakin topatuko gara hemen, jubilatuekin, zaintzadiko proiektuko pertsonekin eta baita memoria historikoko talde batekin adibidez. Eta bueno, gure ideia zen hutsean etortzea, ideiarik gabe, eta bertatik, sortzen denatik, elkarrizketetatik edo isiltasunetik zerbait testu bat sortzea. Goizeder Iturain idazlearen lanak ezagutzeko aukera ere izan dugu. 21 egunez egon da idazle Zumaiarra Beran, Lesakan, Etxalarren eta Arantzan. 4 herri hoietan dauden eraikinak oinarri hartuz obra literario bat sortu du. Esan dizut, niretzako da aukera bat eta erronka bat, edozen idazlearentzat edo idaztea gustatzen zaionarentzat, zeren da egonaldi bat horretarako bakarrikan, sortzeko, pentsatzeko, beste guztia alde batera utzitzeko, laguntza daukazu, alde batetik idazten duzun hori zuzentzaileko pertsona badukazu, nik edozein animatuko nuke aurkeztera. Udalbiltzak aurrera eramaten duen kultur proiektua da Geuretik Sortuak, Euskal Herriko herri txikiak ikusarazteko. Udalbiltza partzuergoak Euskal Herrian elkarlan instituzionala sustatzea du xede. Udalek eta lukro asmorik gabeko elkarte pribatuek osa dezakete partzuergo hau. Kulturarloan jarraitu CHZ jaialdiak aurten bere 29. edizioa ospatuko du ekainaren 27, 28 eta 29an Arberatzen. EHZ jaialdiak aurten bere 29. edizioa ospatuko du ekainaren 27, 28 eta 29an Arberatzen. Ekainaren amaieran urtero Ipar Euskal Herrian, Euskal Herria zuzenean jaialdiak, Ipar Euskal Herriko herri ezberdinetan musika, kultura, autogestioa eta konpromiso soziala uztartzen dituen espazio kolektibo bat sortzen du. Baina EHZ ez da musika jaialdi hutsa. 1986an sortua proiektu politiko eta kultural bat da, bestelako kultura egiteko eta bizitzeko modu bat defendatzen duena. Behetik, euskaraz, feminista, internazionalista eta ekologismotik eraikia. Hainbat egunez, milaka lagunek kolektiboki eraikitzen dute esperientzia parte hartzaile eta bizia. Kontzertuek aniztasun musikal zabala eskaintzen duten bitartean, tailerrak, hitzaldiak, antzerkia, zirkoa eta txikientzako guneak eguneroko bizitzaren eta borroken parte bihurtzen dira. Kontsumotik harago, EHZ parte hartzea eta komunitatea eraikitzeko gunea da. Gaurkoan, Katinak eta Maixak proiektuaren parte aktibo diren bikidek beren bizipenak partekatu dituzte barrutik. Sortu zuten piztu eta irulegiko irratiek elkarrekin batu ziren eta haien lehen helburua zen kostaldeko eta barnekaldeko gazteen arteko topaketa sortzea Ipar Euskal Herriko barnekaldean eta horrez gain kultura ere leku hortarat ekartzea, euskara ere biztan dena.
eta orduan hola sortu zen lehenik Arrosan. Arrosan egin ziren 9 urte edo, eta gero belaunaldi aldaketa izan zen, leku aldaketa ere bai, eta hortik 4-5 urte aldatu da leku iparraldean. Baina beti helburu horrekin batez ere iparraldeko gazteriaren arteko topaketa egitea, hegoaldekoena ere bai, biztan dena, heldu baita gero eta gehiago, eta kultura ekarraraztea olako baserri alderat azkenean. EHZ eta jaialdiaren oinarrian balio sendo batzuk daude. Autogestioa, euskara, feminismoa, ekologismoa eta elkarlana. Laguntzaileen artean egiten den pesta bat da. Egia da urteen arabera izan direla langile bat, edo 2 bakarrik, edo batzutan bat ere ez. Orduan laguntzailegoan oinarritua den festival bat da. Hori hastapenetik hola izan da, eta segitzen duen gauza bat da, eta gero dudan bezala lekuz aldatzearena, barnekaldean egitearena, hori oinarrizko gauza bat da, eta gero oinarrietan ditu bere baloreak ere, beraz aipatzen alda feminismoa, ekologismoa, euskarak ere orain gero eta leku gehiago hartu du, aniztasun kulturala, eta denentzat eskuragarria den albezain eskuragarritasuna izaitea kultura. Balore horiek jaialdian nola lantzen dituzten azaldu digutekideek. Lehenik euskararena, programazioan entzatuko gira bai Pentze eta Plaza Festival osoan, Euskal Herriko taldeak dinaraztea, txipi edo handi, Euskal Herriko kultura ere plazaratzea dantza desberdinen bidez, eta ere bai eztabaiden txokoan gaiak, aktualitateko gaiak johatzea euskaraz, edo frantsesez bada itzulia da euskaraz. Eta feminismoaren aldetik programazioan oreka bat txatzen gira atxemaiten, emazte eta gizon biak behar gertzeko. Gero, Brigada Urbelan festival demoran plantatua da protokolo biziki zorrotz bat edo badugu festivalan, hori plantan eman zuen Brigada Ubelak, eta urtez urte moldatzen, baina hobetzen dugun protokolo bat da, eta egia da orain jendeak ezagutza duela, baina hastapenean eski aintzindaria zen, eta konturatzen gira gainera Ipar Euskal Herrian edatzen dela ere protokolo hori edo gogo hori Brigada Ubelaren lekua ere maitea pestan. Eta gero ekologiari buruz. Tokiko produktuak edo tokiko herriko elkarteekin lanean aritzea. Eta kontsumo arduratsu bat ukaitea bakotsak festival denboran. Aurten gainera EHZ eta 2. urtez arberatze lurretara itzuli da. Aukera hori nola hartu duten eta zer esan nahi duen haientzat azaldu digute. Lehenik arberatze, beraz barnekaldean entzatzen da festival hori egiten. Euskara zaila delako hiri batzuetan entzutea eta arberatzen euskara delako guti entzuten delako pixka bat. Baina inguruan ala ere badituztelako euskara sustatzen dituzten elkarteak, beraz haiekin elkarlanean aritzeko. Bai, eta egiaren konfigurazioa ona zen, hori plaza biziki edera du eta Pentzea justu ondoan da, eta Amikuse eskualdearen dinamizatzera joan gira ere, hango gazteek galdeginik azkenean, erdoan arberatzera joan gira. Jaialdia kolektiboan antolatzen da eta musika baino askoz gehiago eskaintzen du. Tailerrak, hitzaldiak, antzerkia eta aurguneak programazioaren parte dira. Eztabaiden txoko jendako bada komisio bat antolatzen dena, hortaz okupatzen da gaiak eta izilariak atsemaiteko. Aurten izanen dira aurtengo gaiak, adibidez lujalde defentsa, fasismoa iparraldean, euskararen egoera, hainbat gai izanen dira. Eta entzatzen dira bat baino izilari gehiago ukaiten, hainbat bertsio edo hainbat ikuspundu ukaiteko.
Izanen dira kontzertuetan, itaka, satiro, izanen dira ere ikusgarri batzu, zirkoan, kuir falafel ere, altxalili, ikusgarria, zer bat dut. Hori eguneko programazioaren zat? Bai, egunekoan. Eta txekoan, izanen da Martela Sarte, Siberutz, Isasakara, Tapia Taleturia, Errobi, gero berrikuntza batzu, Marta, Azidula, hauen, Pangea Pop eta gomitatzen zaituztegu programazioa ikustera bai sare sozialetan eta gure webgunean ere baita deskribapen bat talde guztiena, beraz, denetarik. Adierazi dutenez, EHZ ez baita entzuteko jaialdi bat zoiik, bizitzeko, eztabaidatzeko eta eraldatzeko tresna ere bada. Orduan pixka bat, bakotsak pixka bat egitea ere untsa izaiten ahalko litzateke. Musika, antzerki, jende berriak ezagutzeko, partekatzeko. Uste dut interesgarria dela ikustea olako festival bat ez dela hainbeste makrofestival ikusten ditugunak bezalakoak. Ez da kontsumitzen den festival bat, bizitzen den festival bat da, eta hori da ere polita festival hortan eta interesgarria ezagutzea. Aurten, ekainaren 27tik 29ra, Arberatzeko zelaietan bilduko dira berriz milaka lagun, jaialdi herrikoi euskaldun eta konprometitu baten inguruan. Antitemploren txantxa gutxi abestiarekin agurtuko gara ostegun honetan, ongi izan eta bihar arte. Hombre aspaldiko, saldiko, maldiko, laiste ikustea utizaten zipaio, tamiel otxin behare baitare hortziok, sekulako bihozti, emango zizkiot, taziripot goian bego ire begin eretzako, inoiz ez tekeo nahiko justiziretzako, makila kiskikin latinkin bat, izaten bukauko jatzuentzako, nobitakin bate askotan inian egar, zuneoka bendio eskapatzen hasiai, ta erraldo jo nahi lasai, ita setziok zesan, oidekoi panorama ire goiko gambaran, zalantzan jarritzak ire ideia dantzan, balantza puskazak da probasa saltxa, atxurrakin lanian txantxa gutxi baratzan, bestela etzio fruta ikerriko plazan, handeren okizkurnek ezin goiko ikasan, ta autobus magikoakin etorriko eguriak egindik, ta etziok beste joder guriak egindik, ta etziok beste Pintxota porxekin errekoia duain kanutua, pirrista porrotxentzat kanuto xixilindrua, xilindrikua xistrina ezte modua, galaktik futboleko roketen favoritua, hortzio gakua izan berde guztukua, ezte korren komplikaua gure asuntua, baino egilae beti ezte momentua, kalde jo bestela kakusain gixakuai, ostia tio benga dutxa guai, Euskadiko ume guztin enemigo zital, txiribitonen turutakin defensa letal, if you fuck with my clown soy un puto julikan, Sputnik satelitek baino buelta gehiago emateskit, kareta de karetokin ameste jaua indik, da kotxeko karnetare bazeka txintxilik, deliratzen hasi nauke zein kasuik, akaso kaso gehiagi, itezi joninik, txikitan jakaz naranja utzi berri zanik, oideko jadik zilua, berdilatin dizilua, batzuk emendik, ta bestiak handik, zein ostina uniberaz esateko irik, zertzioken ondota, zertzioken gaizki, bi gauza oie definitu hitzakik, nik horrentzako etzekat eta hitzik, biskan bilan galdutako hitzak bilatzen, pasatzeskik jatgoiz.